Geratu. Talde asko egongo diala. Ia ikusi zerrenda. Talde asko, jende asko. Jende asko. Talde bora gutxi. Zenbora gutxi. Baina, jo behar dugun talde guztiak, man komunian daka Walterrekin Bai, zeo egin dugu. kontatu Zeo. Bai. lanen bat. Eta zeo egin dugu. Kala ikusitza jasotzen dena da, Balterrek egin zebala, alako abaniko guztiakin lan, ez? Dauz raperuak, Trio Medianoche, ja, abaniko horretan dana sartzen da. Balter zan, danerako balio zeba. Multikultura. Abanikoa usten zebana. Bai, azkenian kanpotikan etorri zan, baina azkenian eusten egon zan, txinez, lokaletan, eta lokaletaz kanpo bai, sortu dugunak, ero egin dugu zera, musika egin dugunak, bintzat. Laguntzeko prest beti zegoen. Edo zein egunetan, edo zein ordutan. Bai. Ez da git, zan, esaten inkombustible zan. Zan bere mundua, musika munduan zan inkombustible zentzu guztietan. Bai teknikoki, bai musikalki, gaina abarkatzen zuen estilo guztiak. Osea, edo zein estilo. Pertsona mailan eske bikaina zen. Bai. Bai, beti kaletan, osea, tipesarkada bat. Artzen zotzun, besarkada bat. Bai. Kontzertu guztietan, bai hemen eta bai joan garenean, hori Madridera, Leonera, Galiziara, Gasteizera, Gasteizen egin Eudiltzainen laguna. Deitxu zeban, multa bat jarri zozkuelako, eta deitxu zeban bater, diablo dio, que soy italiano, eta deitxu zeban da, txapia emoten, ez txapia emoten, saiatzen bere salero puntu horrekin konbentzitzen, Galizien bai lagunak zituen, zan edonera zijoala, zegoen beti prest, jendiekin egiteko, eta hori da bai horren aislada, ez kartel hori, azkenean legarreko teknikarixea da, baina legarreko teknikarixea izan alzan, koban negotia, zulu barruan egon, eta a lo suyo, eta ya está. Bizo egin saiatzea. Batez hori hartu zuzkunean, hasieratikan izan zen, venga, zaitu, gutan konfiantza oso ondixea sekan, eta sinitzen zen geixo gu baino. Claro, beran lana musika zen, gu bagainek egun gure lanako, baditzugu gure lanak. Orduan berak eziditzen zigun gehiago, basekielako, ustezuelako, gainek egula almen hori, geixo igotzeko. Beti bilatzen zuen perfekzio. Osea, bai gitarretan, bajuan, ahotsan bebai, beti eta detaileak emateko beti prest. Eta hori, berak esan dagoen bezala, ikusten zuen kapazitatea, gu baino kapazidade gehiago ikusten zuen, kanpotik. Eta lan bikaino zuen. Zertzen zituen morduak eta gu gure partitik oso posible. Dana ikutu da, musika, dagoen musika guztia grabau da. Aukera izan dau, eta danari baietz esan dio. Grabazio esparruari, ez dakit ditxu, kabinari, lokale estudioari. Balter Tutzeo estudioa deitzia, pixka lusatuen jaku, ustabengo jakun neri, personalmente ustabengo jatan lehenuo ateratzia, baina hori egingo da. Esen aldatuko jaku. Ez dakit izen aldatu, izena jarri, baina bai. Ezekan, berak bere... Baina inorrek esazteko, hori Balterrelekoa da, 50 urte barru bai Balterrelekoa izango da. Segurazki, esango zeban, eso nau mal, esto y esto. Esa bukatzerakoan, holako zen. Baina... Muy bien, pero... El pero... Pero... Baina holako zen. Encantado, baina a la vez... Ez da bena espero da, alako kartela eta alako jende pila biltzia, nik uste dut. Ez da la konturatu, joan arte, o danok ez da la konturatu, zemat maitxe izan dugun, ez? Eta hori pena da bera ez ikustia. Baztenden jungo da... Bai. Ni pentsatzen dut baietz. Bidizua biraliko txau, YouTubera igoko eta gestionauko dago. Pentsat bere familia etorri behar da. Bai, hori, bere familia jakitzia maitatu izan zala eta dala.